Euskal Herria irratian kulturaren hotzezko aldizkaria. Eusko ikaskuntzaren aupadaz eta haren babesarekin. Eusko ikaskuntzaren goiburu berarekin, asmoz eta jakitez. Kantuari eta kantagintzari buruzko berrike taldia izanen da geure gaurko ale honen muinen nagusia. Izan ere kantariak mintzo jarri baititu hortzadarrek, kantuaren tradizioaz eta herri adirazpenaz. Lau musikari ibilbide luze eta oparokoak elkartu baititu hortzadarrek solasian. Solasaldi horretan, egia esan gai asko izan zen gehiegi behar bada, batetik bestera, tximeleta lore batetik bestera oibili oiden gisa joan zen berrik eta baina, badira pasarte batzuk aditzeko modukoak noski. Hoietxek adituko ditugu, Nacho de Felipe, Niko Etxart, Xabier Amuriz eta Vicente Martinez izan ziren solas kideak, eta gaurko ale honen amaierarako utziko dugu, jardunaldi hauek utzi duten harri bitxi bat. Patri Urkizu irakasleak ekarria eta Urrutiako Anderearen kanta edo balada zarra. Beraz, kulturaldizkari honetan hortzadarrek antolaturik Iruñean egin diren jardunaldiak kantua aztergai eta kantua izpide. Ekarpenak era eta genero desberdinekoak izan dira, kontzeptu teoriko batzuk, azterketa teknikoak, testigantza biziak, eta mai inguruan bilduta herri adirazpena eta tradizioa. Hau mintzaka izanik ideia nagusi moduan gelditu da, euskal kantuetan agertu edo antzematen direla kanpoaldeko 11 tokitako doinuen oihartzunak eta eraginak. Hizketaldiaren hildoetako bat ez ote dagoen euskal kantutegian kantu triste nigarretako asko eta asko. Gaia planteaturik, horri erantzuten lehendabizikoa Xabier Amuriza izan da. Euskal kanten, zagit, euskerazko doinua diren, abez, baina gehien kantatu diren da kantatu dira arduarenak eta tonu minorretan eta abar. Eta gauzarik arrazoirik dramatikoenak eta zergatik halako humore edo mozkor edo puntu horrek sentimena ere pixa bat airean eta flotatzen jartzen duelako eta orduan ia malkoak edo errezak ateratzen dira eta horrek esplikazio oso erreza duga, baina hori hemen Erroman, Napoleon da Adan izanen da denean, tekilearen inguruan jendean egarra egiten du. Bueno, Pablo egiten duten berrun egiten zenbat diren alai eta zenbat diren berriz pistula eta lehar malkotan egiten. Nik portzentaiatan nuke esango, baina uste dut 50-50, Badaudela kantu oso anberruak, oso zea, eta gainera guk asko estimatzen ditugunak, eta gainera batzutan kantuak inongo balore poetikorik edo musikalik ez dutenak ere, kantu izugarri honak dira. Kantu ikaragarri honak dira. Nik ikusten tamen akurbatzen ari dela kantariek edo ez dakit holtza baten gainean gaudenok botatzen duguna eta jendeak kantatzen duena. Esan nahi dut, izan daiteke, belaunaldi oso bat, labaigeri bat ez do kamairu, pizka gure belaunaldiko batzuk, diktadura eta diktadura ondoko urtetan, kantu sakonak eta kantu grabeak eta kantu mezu handikoak eta izatea. Horrek ez da nahi kantu guzti horiek heldu direla jendean gana, gero jendeak berea bezala hartzeko eta kantatzeko modukoak izateko, ez? Orduan ikustut, izan daiteke, garai batian edo egile edo kantari edo artista konkretu batzuek garai batean botatzea oso kantu sakona, baina gero, karo, nik ez dut uste kantu hori guztiak hain popularrak egin direnik, gero jendeak hartzeko bezala, berea bezala eta kantatzeko, ez? Orduan, horren dargo zen, azterketa zientifiko bat esaten da bezala, ez? Horrokorki, badu hegi batetan badu itxasua dauka, itxasotik bai joan da gurun, eta baita ere jentia urbildu da gure ganat.
Eta azken, nik uste dut, kontutan ere hartu behar dela, Natxok aipatu duen melankolia edo, ez egit Xabierrek edo, Natxok Xabierrek, eta melankolia, eskalduna, bai, noski melankolia bat sortzen zaio eta hola, eta nik uste dut, hor, badugula kantutegian ikusten dela, tradizioz, eta behitakigu guk gehien bat iparraldean, da diasporaren kontua, baina ez da hartzi behar ere, hegoaldean izan dira, bai, refusiatu askorekin, eta baita ere Ameriketan izan diren lehen eskualdunekin, aspaldiko kontua da gure herriantako, herritik urrun izatia, eta nik uste dut, gauza hori, kasik, genetatik, bakit izura dela, ezin da, bai, uste dut, romantismo hori badugula, kulturatik, nolazpait, eta nik, enekasuan gainera, ni diasporakoare egon nahi, izan niz, hogei unpekazik, asko da, eta nik uste dut hori ere, betzidanik gure kantutegian, Xabier Gartzegin bezala, melankoli puntu hori egiten dela, etortzen delarik, kantu konkretu zumait etortzen direla, edo berriak badira ere kantu hoik, guk bestitzen ditugula kontutan hartuz eta erromantismo bitxi hori. Bardin, beste herrietan halako mailan ez dago. Era nahi dut, beste komunitate eskualduna beti diasporan, adibidez Kalifornian, bat bizi da San Franciscon, eta beste familia bat biziko da 100 kilometro, 200 kilometro urrunago, edola. Guk eskualdunak diasporan ez ditugu sekula egin Chinatown edo italianoak zituzten eta herriak. Eta nik pentsatzen dut, manera hortan badugula kapazitate hori, eta kapazitate hori ez dela gaurkoa, tradizio bilakatzeko, bestek tradizio bilakatzen ez diena. Zergatik garen horren malenko niatxo, zaitik negarrez, horren niko etxarten azalpena genituen, baina Natxo de Filipek badu oraindik argumentu gehiago, negarrez aritzeko motiboak omen dauzkago. Ortegi Gazetek esan zuen moduan, ni eta nire zirkunstantzia, eta uste gure zirkunstantziak oso tristea direla aspalditik behintzat. Behintzat, erreginen zarra erori zenetik. Eta benetan, revoluzio baten sarturik ikusi genduenean geure burua, ezin harraposturik emaniz egoera berriari. Beraz, herriek beti kantatu izan dituzte alegrantziak eta penak, eta gure penak oso pena handia dira azken 200 urte hauetan behin. Orduan, uste dut gainera musika kontuetan ez direla bakarrik penak. Euskal kantu tradizionala aipatzen dugunean, hainbeste fenomeno diferente tratatzen ari garela. Esate bateako kantu zarrak leku batzutan gure folkloristek bildu zituztenian eta nahiko ondo mantendu izan dira beste aldi batzutan ez fenomeno berriak eta modernoak sortu zirelako. Fenomeno moderno bada bersolaritza. Eta bersolaritza eta kantu gintza ez da gauza bera. Eta bersolaritza indarra handia hartu zuen lurraldetan kantu zarra desagertu zen edo debildu zen oso. Gero, bersolariak oso indartsu ziren lekuetan ere, arrisku edo berriak ikusi zituzten, Xenpelarrek ikusi zuen Iparragirren mehatxua, eta nahiko garbi dago nola adierazten duen. Hala ere, hor beste kontu bat ere egon liteke, akaso Xenpelarrek ez zuen hain euskalduntzat hartzen Iparragirren kontua. Alde batetik, euskera nahiko atzendua zuelako, nahiko garbi dago bere bersoetan, eta beste alde batetik bere musika italiano dalako goiti bera. Orduan, ez dakit nik kasu modernoagotan, aipatzen dugunean eta zer pasatzen da kantari modernoekin, eta pasatzen da gu
gu eta gure zirkustantzia garela, eta Labegerik kantatzen duenean ikusten da George Brassens atzetik, baina, bueno, ikusten da, baina argi eta garbi, ez da radiografiarik egin behar ikusteko, ez? Edo ikusten, ateratzen denean Stock Amairu, ikusten da Alcete Judges, ikusten da Pete Seeger, ikusten da Joan Baez, ikusten da dana. Oskorri ateratzen denean, atzetik ikusten da Stella Span, Alan Stivell, ikusten dira gauza hori guztiak, eta normala da. Gu gara gu eta gure zirkustantziak, eta oso onuragarria litzake euskalduntzat hartzia gure inguruan erabiltzen diren adierazpen guztiak. Danak dira, beti ere errespetatzen danean gure nortasun agiririk principalena, gure hizkuntza. Eta batzutan gertatzen da kantari modernoen artean hizkuntzaren erregelak ez direla inolaz ere errespetatzen. Filosofoaren ezanak, abia punduan Nacho de Felipek bere gogoetak egiteko, filosofoaren ezanak ere zerbera murizak, baina bere gizara erabiliak zer garen eta geure zirkustantzien kontu horri buruz. Gure herria, txikia da, ez da izan sekula imperio bat, Nafarroko erresuma izan zen, da hor izan ginen, horrek aurrera jarraitu balu, ni postu nintzen Reino de Navarra deitu diotenean horri, hoxe nahi ginoen Nafarroko erresuma, dana dela. Orduan, baina gurea eta Italia eta Mexiko bera eta aipatu ditugu eta Italia daukan, musikan daukan indarra sortu duena hori guztia pasatuta dago beherengo mailetaraino, analfabetuen garaino ere, badago eta badaukate hor izugarrizko altxor bai bildutako bai sortzailea mundu guztian, jakina, italiano batek daukan bere buruaren, musikaren sentipena eta gurea, ezin dira berdinak izan. Orduan, italiar batek esan dezake ni naiz neu eta neure zirkustantzia, bere zirkustantzia izugarria da, handia da. Baina guri gertatu zaigu, izan beharra ni naiz neu neure zirkustantziaren aurka. Eta hori ere, musikan adierazten da. Eta ni naiz txikia, aurka daukadan zirkustantzia handia da, eta hori guzti hori egin behar duena ez dago konparatzerik italiar batek edo aleman batek izan behar duena. Hor daude genioa daude hor alakadaka daude genioak, sortzaileak, eta genio hiegetzen zan goian bakarri daunik. Italian Berdi aipatzen badi zuen alfabeto batik kantatuko dizkizu berehala Berdien hainbeste doinu, eta Berdi aspaldiko zen. Orduan oso era diferentean bizi dugu, eta gu oso herri kantaria izan gara, behar da kantuaren indarra balio izan digu, animatzeko, alde batera gustatzen zaigulako. Herri kantaria izan gara, da musika zalea izan gara, herri kantaria da musika zalea, ez den herririk, nik gutxi ginen naiz, baina ez dut ezagutu orduan gehiago gutxiago, ez dakit. Baina horren barruan, guri, eta batez ere, pixka bat zerbait errebindikatiboa egin dugunean, eta frankismoa aipatu da, eta musika katalana ere errebindikazioa eta protesta eta hori, komponente hori daude. Baina komponente hori gaur ateratzeko, musika zaletasun handia behar da barruan, eta komponente horiekin, musika ederrak eta kanta ederrak sortu dira. Italiarrak ez daukate behar ez dakitena izan, ez daukate musika errebindikatioa egin beharrik, egin da daukate guk egitea ia amesture egiten ez duguna, eta gainera dituzte izugarrizko genioa musikan, orduan oso diferente gara, baina guk geure txikian, musika zale handia gara, eta kantu zale handia gara, eta maila batean sortzaile handiak ere, edo gutxienez hartzaile eta zabaltzaile eta gozatzaile, niri hori interesatzen, gero sortzaile ez nundi zer egiten duten. Orduan, azken batean, euskera zerbait egiten badugu horren barruan, horrek bereizten gaitu. Hori prestigiatu nahi dugu, baina hori ez da, hori esku. Hori bai, kanta batzuk apur bat degeneratzen diranean da, ez dakit, letrak eta pixka bat zabartuta egiten horren niri min ematen dit, niri oso min handi ematen dit, txantxibiri, kristonak ezatzen denean, hori kantaren letra kristonak ez da, rimba izorratzen du, baina gustatu egin zaigu, atzoa berri kristonak eta, hori orain zartu den hitza da, Nola horren ordezko,
Azua berriz, kanta bera, zan, azua ziran handiak, azua ziran txikiak edo, azua ziran handiak, zelan arraio kabitzen ziren haiek azuak guztiak. Errima da izu, kristona egin da. Bueno, ondo dago, baina, nik kanta hori duela 20 urteat ez nuen, hola entzuten da, bueno, ez da git, beti kantatu izan dugu modu batera, eta pixka bate zakartu baina, groseria ere, artearen barruan sartzen da. Xabier Amurizaren esanak, bera izan baitzen, emaikidetako bat, arekin batera Vicente Martínez, Niko Etxart eta Nacho de Felipe, Hortzadarrek antolaturiko mai ingurua ziklo zabalago batian, kantuak, euskal kantua, tradizioa, herri adirazpena gai harturik. Eta Hortzadarren jardunaldi hauetan harri bitxietako bat izan zen Patri Urkizu, literatura irakasleak ekarri ziguna. Agusti Txaoren kantu bilduma, kantutegia aztertu du, eta hor aurkitu duena euskal kantuetan zaharrena, antzinakoena, bereterretzen kantua bera baino lehenagokoa omen dena Urrutiako Anderea. Azalpenak eta kantua bera Patri Urkizuk emanik. Ni dudatan nago, hau oteren ala berteretzen kantorea. Nik hau kantatuko dizuet eta lezon esango luteke hau dela estreno mundial. Baina melodia berezia, melodia bereziarekin. Nik elagoa kantatzen du Aiza Mutilde. Baina hau zergatik kantatzen dudan modu hontan da eskustributan, eta ni beti eskustribu paperzaren artean ibili izanez, hori agertzen duelako, hori agertzen da ohar batean. Aiza Mutilden airean kanta daitekela. Sortu nintzan, etxauzian, hasi gara agerrian, eskolatu baiunian, magamatu urrutian, altziriku urrutian, aldaleku famatian, enetako izan ditu pena hitzer kolegian, muzdurruti bildua holli jaunertorak orzak xuri, haiek ninara diate urrukian esterari, kozinatik kanberala, kanberatik kozinala, iruretan ingudatzi, zeitan biloa da txaskietan. Muzdurrutia ezen lotzen, beretela misetan, arauzena jo baitzen amuriaren kapitetan. Alabaigo horri maite, nirik ere ara nuke, anariak ere halte, bainizizke, etxauzeko bizkundia, nonda zure odia, zure arreba handeria, xangrinez hiltzen jaria, etxauzeko bizkundia, beldura du halkia, usten duzu penak hiltzen, zure arreba handeria, bizkundiak mutilari, zela bedi, zaldi hori, erra bedi, urso hori, zargikian, bide hori, bizkundia armaturik, zaldi urdina zelaturik, urrudian sartu zizun, urrukia eskapi lehiotik.
Patri Urkizu, literatur irakaslea, Urrutiako Anderea, balada zarra, bereterbetxe kantoa baino bera, baino zarragoa ote den. Irakaslea kantuan, kantariak hizketan jarri zituen Hortzadarrek antolaturiko jardunaldien aldi honek. Hortzadarrekoei berei eskertu behar dugu ere, Urkizuk maniko kantu horren kopia. Modu honetan, kultura aldizkaria hemen Euskal Herria irratian, gaurko ale honetan kantua, hizketagai, kantua bera ere aditzeko, Eusko Ikaskuntzaren aupadarekin eta babesarekin eginiko hotzezko aldizkaria dugu, hemen Eusko Ikaskuntza Iruñean Gaztelu plazaren 43an dago, Euskal kultura mundu zabalean edatzen du Eusko Ikaskuntzak web horrien bitartez, jo adibidez honako helbide honetara, euskoikaskuntza.org.